Bideo honetan blokeak nola gehitu azalduko da. Horretarako, kurtsoan sartuko gara eta Aktibar edizion sakatuko dugu. Orain, menu txiki bat agertuko da, non bloke ezberdinak aukeratu ditzakegu. Bloke bat, personaz edo partaideak izan daiteke, partaideen informazioa lortzeko. Beste bloke bat, navegazion edo navegazioa. Bloke honetako itxura norberaren rolaren araberakoa izango da. Eta azkena eta garrantzitsuena, ajustez blokea izango da. Hemen, kurtsoaren ezaugarri asko aldatu edo konprobatu daitezke. Azkenengoz, desaktibar edizion sakatuko dugu itxura aldatzeko.